herrialdi demokratiko batean bizi gara, Espainiako estatuak behin eta berriro gure oinarrizko eskubide eta askatasunak urratzen ditu, etxita nahi gaituzte, gure burujabetzara gauzatzeko itxaropenik gabe, eta gaur ozen diogu ez diogula inungo beldurri gure eskubide eta askatasunak aldarrikatu eta egikaritzeari, eta gaurko mobilizazioa jaso duen babes zabalak argi adierazten du, Euskal Herritarron gehiengo sozial bat gure etorkizuna modu libre eta demokratiko batean erabaki nahi degula, eta bide hortan jarraituko dugu urrengo egun eta hilabetetan lanean, elkarrekin lanean, gure burujabetzarako bide propioa eraikitzen. Kataluniak bere burujabetzarako bidea gauzatzeak eta bidea irekitzeak Euskal Herriari bidea ireketzen diogula, eta alderantziz ere guk gure bide propioa eraikitzeak Kataluniarekiko elkartasun keinurik potentena eta indartsuena dela. Basta, Carme Portadell, Jordi Cuixart, Joaquim Font, Oriol Junqueras, Raúl Romeva, Josep Ruf, Jordi Sánchez, a Jordi Turull. Besarca la hundida, na, justienza, Euskal Herriti, molta força, curaña on. Hauzi politiko baten aurrean gaude. Eta muinari, elkarrizketaren bidez, ekin ordez, egun urteko zigorraren bidez, ezabatu nahi dute. Errepresioaren bidez. 155 artikulua ezarrita autogobernua bertan bera utziz. Segurtasun nazionalaren legea ezarriz. Altsasuko gazteena bezalako auzi judizia gehiagorekin. Polizia gehiagorekin. Hori ez da bidea. Begirunea, demokrazian sakontzea, herritarren hitza entzutea. Baina ez, ikusten ari gara, demokraziaren oinarrien kontra egiteko prest daude. Epai honek benetako krisi demokratikoa ekarri du. Izan gaitezen itxaropenaren militanteak. Bidea ikusteko argitasuna egon badago. Gu gara agerian, gutako bakoitza mugituz gero argi bihurtzen da. Mugi gaitezen, izan gaitezen milaka argi, guztien argiak batu lortuko baitugu bide ikusteko eta egiteko behar dugun argitasuna. Har dezagun erabakiaren bidea, gure esku, dago eta. En estos años que llevamos de navegación tormentosa, vuestro aliento nos da calor, nos da serenidad y nos da esperanza. La verdad es que estamos convencidos de que este problema nuestro no es solo un problema de Cataluña y de independentismo, sino que es un problema de libertades y de democracia. Y todo empieza aquí. Todo empieza aquí. No queremos ser independientes por una bandera. No queremos ser independientes por etnicismo. Queremos ser independientes porque no hay seres humanos libres si no es en pueblos libres. Y no nos sentimos libres. Esta sentencia del Tribunal Supremo
no es más que la destrucción de las pocas libertades que nos quedaban de la Constitución del 78. Es la destrucción de las libertades. Se acabó la libertad democrática en España. Dejémonos de cuentos ya. No lo podemos aceptar y lucharemos, pero esto es así. Esto es así. Y deciros también que no hay marcha atrás. No hay marcha atrás. La desconexión es tal que la marcha atrás no es posible. Os pedimos vuestra solidaridad y os decimos ¡Gola Arcadias Capitá! Just tyrannos ella caurà i molt de temps no pot durar.